Egunon, eguerdion, arrastion edo gabon ikusentzuleok. Bai, depende non, noiz eta nola ikusiko duten Leidei podcasta, YouTubeen gaudelako, Gazteako YouTube kanalean, Spotifyn, EITB podcast plataforman, Spotify, jasan dugu Apple Podcast, eta 11.000 tokitan duzue eskuragarri Leidei podcasta. Gaur gonbidatu berezi batekin, beti hitz egin dugu olaia emakumezkoen eta batez ere Euskal Herriko nesken maila altuaren inguru. Bai, oso altua da. Oso altua. Eta urtez urte hobera doaz, emakume gehiago animatzen dira, neskato gazte gehiago. Eta gaur, gurekin, sorte handiz, ze laster, uste dut pare bat egun barru edo Casablancara doalako, gurekin izango dugu Saioa Ortega. Saioa Ortega, que por cierto, beti ageri da Euskal Herriko Surf Federazioko txapelketetan, beti badago hor podiumean. Saioa Ortega hundiarekin, gaur hemen Leidei podcasteko atal berri bat. Kriston nivela ala zarautzen, eta asko notatzea danak uretan gaudenean, bata bestia idema guztian pikatzen bezala da. Eta gapatian, jendia hasi zen ikusten, kontenido gehiago egin, Ba, lortzeko zoze da, bilak finalian egotia da, eta bilak podiuman batia. Pertsona bat nahi duela disfrutatu bizitan, egiten duen guziak. Neskakin aztezea beste lagunakin surfeatzen, ez da ikize, kompetitibitate hori sortzea da. Hase ginen ordanak, Dana deuken, baina itxasua falta zatzaz. Orduan, askatasun itzela motosku. Hor sentitzen az libre benetan. Leide, barealdian, Olaia Elorriaga eta Ander López Lerenak sortzen duten kresaldozia. Saioa Ortega, eskerrik asko Leidei podcastera etortzeagatik. Zer modu zaude? Ondo, oso ondo. Ondo. Bai. Prest. Bai, pixkat urduri, baina bai, prest. Bueno, Saioa Ortega, egia da Olaia beti ikusi izan dugula hor txapelketetan podiumen batean beti badago, baldin badago izen bat, hori Saioarena da, eta batez ere azken bolada honetan. Zelan ikusten duzu Saioa zure burua azken txampa honetan, azken txapelketa hauetan, azken denboraldi hauetan, zelan ikusi duzu zure garapena? Batez ere azken urtean, euste dut ez nuela eukiola denboraldi osona, akats batzuk ikin ditu txapelita batzutan. Eta gauzak izien oso ondo atera, baina, bueno, aurten ondo ikustu dut nire burua gogoekin, eta seguro ondo ateako diela gauzak. Super gaztea zara, baina zelan definituko zenuke zeure burua? Horrela ezagutzen ez zaituztenek zu ezagutzeko? Ez dakit, langilea, eta ez dakit. Ez dakit. Galdera zaila da, Bai, oso galdera zaila. Langilea, buru gogorra agian, ez? Bai, gauzak ondo egitea gustatzen zait. Eta ondo gaizki atatzen zaizkianean, batzutan igual hori da ondo, baina zait bate gustatzen amorra mate eta horregatik beti gauzak ondo egin nahi ditut eta lan asko. Eta nondik datorkizu surfarekiko grin hori? Familiatik, herritik, nola hasi zinen? Hasi nintzen uda baten, ez dakit, nik uste aitari eskatu niolanik 7 urtekin surfikastaro batera juteko, eta, aitak animatu ninduen, esan zidan, bai, eta hasi nintzen horla, eta hasi nintzen hasieran bakarrik udan ikastaroren bat egiten, eta gero 10 urte nituela edo, surf eskolakoek esan ziaten, animatu, neguan ere etortzera, asko betuko guzula horrela, eta jarraitu nuen, animatu nintzen, eta hor hasi zen dena. Aipatzekoa da, podcast honetatik pasa diren askok mamitu izan dutela surfa etxean, baina ez da zure kasua, zure gurasoak ez dira surflariak, ez aita ez ama, ez? Ez, familian inork ez du surfaz. Zer ulertzen, aita orain, nirekin hasi denez, hasi da ulertzen, latuak ez dakize, baina ez inoiz ez du, behin probatu zen, baina... Saioaren aita, que por cierto, mitiko bat da, txapelketetan. Euskal Herriko Surf Federazioko txapelketa baton batera baldin bazoaz, hor
Horre gongo da. Saio hauretan, aita kanpoan kamerarekin, euritakoaren azpian, kamerarekin, imaginatzen dut babesa importante izango dela zeuretzako, ez? Bai, azkenan zure gurasoak hor preste gotea, zu txapelketa guztitara eramateko, gero grabatzeko, gero hori, grabaketetan zure burua ikusteko, eta hori beti laguntzeko prest egon dira, eta hori oso laguntza handia da. Eta asko eskertzen da. Azkenean, 8 urterekin edo zure lehenengo ikastaroa egin zenuen, orain 16 urte dituzu, eta komentatu diguzu lehen 12 urterekin edo hasi zinela txapelketetan. Azkenean, nola igarotzen da surfeko ikastaro batetik, txapelketetan murgildota egotera topera? Ni goratzen gana izan zen, 12 urterekin, uda horretan, sopelako ondartzan, txapelketa bat zegoela, eta nik izan nuen, segatik ez. Nire entrenatzaileek beti izaten zaten, oso ondo zabiltza, segi horrela ez, ondo zabiltza eta hori, eta esan nuen, segatik ez, eta animantu dintzen nire lehenko txapelketa egitea, eta asko gustatu zitzaidan, eta hortik hasi nintzen, igual, Bizkaiko Surf Federazioak antolatzen zituenetara joaten, gero Euskal Herriko Surf Federaziokoetara ere, eta horrela, eta gutxinaka, maila handitzen, eta hori. Txapelketa lokala izan zen lehenengoa edo Bizkaikoa? Pinatxurik antolatzen zuen txapelketa. Uste dut ez duela berriro antolatu, geroztik, baina ez dakit antolatzen zuten, eta Euskal Herriko jendea etortzen zen, ez dakit kanpotik ere baten bat ere etortzen zen, eta hori egin nuen. Karo, sopela bada nolabait ere Bizkaian Bakioko jendearen errespetuarekin, baina Bizkaian egia da nolabait ere erreferentzia bat... Hobeto sopela izatea, Ez, baina egia da Bizkaian sopela badela erreferentzia bat surf munduan, oso surflari onak atera dira horretatik, tartean adibidez Andraskoen, emakumezkoen erreferentzia potenteak, Letizia Canales izan genuen adibidez hemen podcast honetan. Eta Garasi. Zuretzako nor izan da inspirazio? Nik izan nuke Letizia izan zela, batez ni horla inspirazioa, Letizia sopelan bizia ere, ni etxetik oso gertu gainera, eta horatzen aiz txikitan, ez dakit 9 urte eukiko nituen, torri zen ikastolara, itzaldi bat ematera, eta horatzen aiz, zerkulako ilusioa egin ziala, eta asko gustatu ziren, eta orduan, gerozik, niokan idolo bat bezala, ez, eta joten nintzenean sopelara surf egitera, ikustea hor Leti uretan, zirkulako ilusioa egitezian, eta ezakin nahi ditun beti bere pausak jarraitu, eta, bueno. Gaur egun erlazioa dekozu beragaz, edo? Bai, noizean behin, igual zatiot, asteburuan joango zara surfeatzea, eta igual batzutan eramaten nau berakin, eta... Eta ze sentitzen da horrela zure idolaren ondoan egoterakoan, eta zure idoloarekin, bastekit, surf saioak alkarbanatzea? Bueno, oso atsegina da, azkenean berataz ikasteko oso aukera ona da, eta hori aprobetxatzen dut, berataz ikasteko, eta berak daukan esperientzia guztia hori aprobetxatzen dut ikasteko. Saioa, azken bolada honetan eukin dozun garapena izugarri handia izan da, Euskal Herritik kanpo atera zara ere bai, bidaiatzen ibili zara, ez dakit, ze txapelketa azpimarratuko zenuke, edo ze bidaia azpimarratuko zenuke horrela zure... Pasan urtean, Ripkulek antolatzen duen txapelketa batean, lehenengo ditu dute estatu mailan... Grom Search, ez? Bai, Grom Searcha, eta irabazi egin nuenez, joan nintzen Marokora, Europako final horretara, eta hor irabazi egin nuen, eta orduan gero horrekin... Hemen egiten da estatu mailan, eta gero txapelduna doa Europa, edo... Bai, Europa mailan. Marokos Europa. Bai, surfean Maroko Europan sartzen da. Bai, eta geroan egin zuten, eta horre ere irabazi egin nuen, oso ondo atera zen, eta gero horrekin, joan nintzen Australiara, pasan urteko apirilean, eustut... Belzera, ez? Bai, pasan urtean orain Australian nengoela, eta bai, hori gero Belz Beachen egon nintzen, eta hori egin genuen final bat edo, eta hori ziren Australiako batzuk, eta horrela, pizkat munduko finala edo izan balitzu zela, baina, eta hori, esperientzia oso nahi izan zen, eta, jende asko ezagutu nuen, justo gainera
zetekoak zeuden txapelketa egiten, Beltz Beachen, orduan aukera izan nuen euretan profesional guztiekin egoteko, eta dena, eta oso esperientzia ona. Nola bizi izan zenuen hori? Osea, ez dakit zemotatako aldaketak ikusi zenuen hango eta hemengo surflarien artean, ez dakit surfa bizitzeko modu ezberdinak egongo dira, imaginatzen dut, ez? Bai, bueno, Australia amate du oso toki surflari, bueno, surf asko egite dela, eta bueno, egia izango da, baina Beltz Beachen adibidez, azkenan toki bat da ona ez dagoela ezer inguruan, ritxoak daude eta horrela, baina ez dago gauza handirik, orduan egun normal baten, eske zegoen iaia jenderik uretan, eta gero profesionalekin uretan, klaro, txapelketa egunetan jendez gainezka zegoen, miala ere respetu asko uretan, olatuak hartzeko ez egon zailtasun handirik, eta oso rollo ona. Orain topera zaude hemen entrenatzen, Euskal Herrian, entrenatzaile berriak akotzen artean daukazu, jatirrekin zaude, ez dakit, zelan jatirrekin, zelan ibilbide hori... Ondo, bai, hasi nintzen gorka jarrituren surfeskolan, sopelan, eta bera lanean zegoenan, ni hasi nintzenean, eta horre ezagutu nuen, eta gero egia da, bera basketimekoekin hor lanean ibilizela, orduan hor, gelditu nintzen, bueno, ez nintzen berarekin entrenatzen egon, gero berak proiektu utzi zuenean, berarekin hasi nintzen berriro, hori orain dela 2 urte izango zen. Bai, eta geroztik berarekin. Zer moduz, berarekin? Oso ondo, oso pozik. Ez daukago horrela talde handirik, baina bueno, ondo biak batera, ondo da tope. Gainera, berarekin ibili zinen Australian, bai, ez? Bai, bera etorri zen ere, nirekin. Aita ere. Noski. Eta bai, horrego ginen Australian, bai. Bai, olatu artifiziala probatzeko aukera ekin zenduen bidaia horretan, Melbourneko Wave Gardena, antzeko zeozier probatzeko grinekin, gogoekin gelditu zinen hemen Euskal Herrian, bakizu badaut daukagula, berez prototipoa dena, baina zelan ikusten dituzu olatu artifizialak, badakizu zalaparta handia piztu izan dela arrantxoarekin, orain aurtengo zetean ez dago, baina ez dakit, zelan ikusten duzu. Izan daiteke, ez dakit, soluzioa nola baitere eta irten bidea egun txarretarako. Adibidez, aurton nahiko baldintzak askarrak ikusi izan ditugu munduko txapelketetan, eta ez dakit, agian olatu igerilekuak, ez dakit, soluzioa izan daitezke. Azkenan hor, ez dago, itxasoan, jakin barozu non etorkoen olatua, hor dago irakurketa, kriston irakurketa bat, eta hori olatuen igerilekuan ez dago. Eta orduan hor nik uste erakusten zure kalitatea olatuan, guztiz, eta ez dago como faktore hori, bai, teknika bakarrik, ez dago faktore hori suerte ere, hori, itxasoaren irakurketak, ez dauka baliorik hor, orduan ez berdina da, eta baina nik nahiago itxasoan, ze azkenean nik uste ere oso garrantzua dela, ezakit, surfaren esentzia hori. Baina, adibidez, zu txapelketa munduan toperaz zaude, eta ez dakit, imaginatzen dut entrenatzeko, eta maniobra bat 11.000 aldiz errepikatzeko, hori horretarako abantaia izango da. Bai, oso tresna ona dela uste dut. Melbournen egon nintzenean, nire lehenengo aldia izan zen, olatuen igerileko batean, eta hasieran oso arraroa ez dakit. Jauzi egiten nintzen, zaten zer da hau. Baina gero hitzen zara, eta bai, entrenatzeko oso gauza ona. Behin eta berriz maniobra bat. Bai, olatu berdina, denbora osoan. Eta azkenean, bueno, Grom zertzari buruz hitz egin dugu, baina bebai dekosuz buruan beste txapelketak, ez? Bueno, gure ikusentzuleak ez dakit ezagutuko dituzten danak, baina saioarekin jorratu nahi dugu, Pro Junior zirkuitoa, ez? Azkenean berak 16 urte ditu. Azalduko algo diguzu zertan datzan Pro Juniorreko zirkuitoa, zenbat froga dituen, zenbat egingo dituzun? Nola da hori? Europa mailan WSL-ak dela surfa enpresa bai, nagusia egite ditu, aurten egingo dituzte 3 txapelketa, bat maiatzean Casablancan, Marokon, bestea irailean uste izango dela Frantzian, Latortzen, eta bestea Galizian, 3 proba egongo dira, eta
nik 3 egingo ditut, 3 dira baliogarriak rankinerako, eta jaten zarara, txapelk daite duzu, eta zure postuaren arabera, puntu batzuk eskuratzen dituzu, eta gero, 3 txapelketetan, lortu dituzun puntuazioak gehitze dituzte, eta puntuazio gehien daukanak irabazi egiten du. Eta gero, lehenengo 2, zango nuke, joaten dira munduko finalera edo. Gutxi gora bera zenbat surflari dagoz Pro Junior hauetan? Emakumezkoetan. Emakumezkoetan, ez dakit esaten, igual 60 edo, nago seguro, Europako herrialde guztietatik datoz, adibidez Galiziara... Bai, Portugal, Frantzia, Espainia osotik, Marokoko batzuk, Israeldar batzuk ere etortzen dira. Claro, Israel sartu egiten dute Europa. Hori ere Europa bezala sartzen da. Eski hori, bueno... Max Nisbak. Gero ez dakit, Inglaterra, bai, toki guztitatik. Karo, txapelketa horiek danak egiteko, zuk ondo esan duzun bezala, zirkuito pribatua da, dirua behar da, eta gainera gaizki ulertu ez baldin badut nahiko garestiak izan omen dira. Bai. Izan omen dira, eta badira, oraindik ere. Izena emateko dirua ordaindu behar da. Lehenko federatu behar zara. Eta federatua. Gero, izena eman, gero bidaia egin araño dena, oso garestia, baina bueno. Zenbat, gutxi gora bera, aurton? Ez dakit ezaten. Ez dakit, aitak eramate ditu gauza horiek. Aita da babeslea, ez? Bai, aita babesle ofiziala, eta bai, berak eramate ditu kontu guztiak. Ja. Eta hortarako momentuz babeslerik ez? Ez, bat erez. Baina eukin dozu zure ibilbidean? Ez, ProSurfek laguntzen nau, sopelako surf dendatek, material aldetik, hori, laguntzen dit pixka eta hori, taulekin, neoprenoekin, baina ez daukatorla beste lako babeslerik. Zai alda lortzea? Ateak jo behar dire, edo itxaroten dozu zure bila... Ea etortzen diren, zelan da prozesu hori? Eske, ez dago oso argi, ez? Zagutzen da jendeak beti esan du, beraien gana etorri zirela, eta behin uste dut aitak, ziatu zela pixkat hor mugitzen bilatzeneko zerbait eta hori, eta ez genuen lortu ezer, eta bai, ez dakit, asko biratzen dute, biratzen dituzte asko sare sozialak, maitzak ere biratzen dituzte, baina zoritxarrez nik esango nuke, gaur egun asko biratzen dituzte sare sozialak, laikak, bezemat jarraitze dituzu, eta orduan hori ere, igual. Eta zuk sare sozialei erreparatzen diezu? Saiatzen naiz, pizkat aktibo goten, eta hori aitak esate dit, saiatu, eta baina zaila da, azkenan egunero horregotea, eta ez nago erretara dedikatuta, diot denborazko eskaintzen. Azkenean, izan berzalera, zure bizitza eman nahi dozu surfari, errendimendu altuko surfari, baina era berean influencerra edo izan behar zara, ez? Lortzeko. Bai, gaur egun, eske dirutza zirkuito osa egitea, eta, klaro, ez badaukazu babeslerik, nik sort dauki dut, momentuz behintzak, gurasoek ordaindu izan diatela dena, baina bai, babesleen laguntza oso lagungarria da. Beste aldetik bai, zure gurasoen laguntza daukazu, baina ikastolan zaude, ez? Sopelako ikastolan. Nola da, azkenean bidaiatuko dozu, klasera faltatuko zara gehienetan, edo, nera bezaroan zaude, eta... Ikasketak eta surfa ustartzea errazalda? Erraztasunak ematen dizkizute, edo? Bai, ikastolan inoiz diate pegari jarri, beti, esatit, azte honetan ez naiz egongo, txapelketa bukalako, eta... Ze maien zaude? Orain batxillergoa, hasi dut. Lehenengo maila. Bai, eta aurten, hori, pasan urtean ja, klasera asko, faltatzen ditzen, izan behin, eta horla. Eta orduan, aurten, erabaki genuen, batxillerra 2 urtetan egin beharrean 3 urtetan egitea. Orduan, 2 urtetan egin beharretuan ikasgaiak 3 urtetan egingo ditut. Orduan, ordu libre gehiago ditut, eta ikasgai gutxiago urte bakoitzean. Eta, oso ondo moldatu naiz, eta ondo, gero klasa galtze dituanean, itzultzean gero pixka berrezkoteratu behar dut, galdutakoa,
baina ez diate arazori jartzen azterketak beti atxatze dizkiate, arazori gabe eta dena oso ondo. Claro, eske superadierazgarria da, eta Markel Bizkarguenagak ere komentatu zigun, supergazteak zaretela eta eramaten duzuen bizitza ez dela gazte normal batek eramaten duena. Esan nahi dut, imaginatzen dut ikastolan zeurekin beste zure lagunek esango dutela, baina tipa honek ze letxez egiten dago, ez? Bai. Egun batean Australian, bestean ez daki non, gaur ez datorrela klasera kristonolatuak dauzelako. Claro, hori bai gertatzen da? Goizetan, partea ona bada? Bueno, gutxitan. Bueno, gaur adibidez, entrenatzera joan naiz goizean, jatirrekin, olatu oso txarrak zeuden, baina, bueno, joan gara, entrenatzera, eta bueno, pixkat berandu iritsi naiz klasera, baina, bueno, ez da arazorik egon, eta bai, klasekoek flipatu ditute, esate zemat bidai, zemat gauza, eta askok ere ez dute ulertzen, segatik joate zara Kanarietara surfeatzea, ezin duzu surf egin hemen, eta horlako galderak. Entrenatzera, entrenatzerak orduan, bai faltatuko dozu, hori, aste batean olatuak datoz Kanarietara, noa aste bat. Bai, dut askotan egiten hori, baina bai, noizan igual bai. Eta flipatu ditute, eta bueno, gero egia da, beraiek udan ere, asko ateatzen dela jaietara, eta festera, eta ni askotan igual ez nago ez da hemen, igual nago txapelk daten ezakin non, eta horlako gauza galtza ere, batzutan pentsatzen dut, nari naiz galtzen beste gauza batzuk, baina gero nik uste, pena merezi duela, asko disfrutatzu dut, orduan. Pentsabe bai zu bizitzen ari zarena ez duela beste batek biziko, esan nahi dut. Eurek eramango dutela kakotxen artean bizi modu eta bizitza normal bat, eta zeurea nahiko berezia da, eta zu bizitzen ari zarena ez dela, ez dakit. Ez da arrunta. Ez da arrunta, bai. Ez, bat ere. Zure kuadrian badago surflaririk? Ez. Ez? Ez. Batek, bueno, noiz baita indu surf, eta gala, baina ez. Ba, surflariaz da. Ez. Daukat kuadria surfista. Sopelan, bai, azkenean, bai eukiko dozu zure ondartzako lagunak edo printzipioz bakarrik zuaz? Horrela kuadria, ez, baina, bueno, bai, ezagutzen dut jendea, eta batzutan igual uretan elkartzen gara, eta hori, eta ondo. Bai, da gero, bueno, txapelketan ezagutzen duan jendea ere, igual ez dira sopelakoak, baina Gipuzkoan, gero igual Galizian tarla, beste lagun asko ditut, eta gero txapelketan beti elkartzen gara guztiak. Nola ikusten dozu maila? Zuen edadeko emakumeen artean, estatu mailan? Maila badago, kompetentzia badago beti, hor beti dago kompetentzia txapelketa guztietan. A ber, saioa neska superapala da, baina beti ikusten dugu Irunen artean, podiumean Irunen artean beti badago saioa. Egia da, kompetentzia altua dagoela, baina zu hor zabizela beti hor goiko postuetan. Bueno, bai. Euskal Herriko txapelketetan, behintzat bai. Eta realitate bada. Bai. Ez, baina egia da... Lotzatuta dozu. Tipa apala eta oso humila delako, baina kompetentzia altua da, eta... Aldea dago agian saltoa... juniorretik izatetik saltoa ematen dozunean, ez, ja... Open kategori horretara, zabalia dala, edade guztietara. Espainia mailatik, Euskal Herri mailatik, Europa mailara oso salto handia dago. Eta hori, pasan urtean egin nuen ja, Europa Juniorra zirkuitoa. Eta, bueno, oso gaizki aritu nintzen, zen bat ere ondo joan, baina, bueno, ala ere ikusten da maila... QS-ren bat egina daukazu bai, ez? Hor nola ikusi nuen zure burua? Bueno, ez dut, ez nintzen oso ondo aritu ere, ez dakit pixka desastre, momentuz, baina, bueno, nire burua ondo ikuste dut, gai ikuste dut hor egoteko, igual ez honen artean, baina, bueno, hor, gerra ematen. Emakumezkoak gerra ematen ari direla, adibidez, Pipe Masters horretan zirkuitoko lehenengo proban argi eta garbi gelditu zen emakumezkoen maila izugarri hasi egin dela, ez? Bai. Zelan ikusi duzu garapen hori? Hori Pipe Mastersa ikustea izan zen, oso, horri erakutsi zen, neskak ere hor gaudela, eta asko beten ari dela maila, eta, bueno, ni nahiko berria naiz edo mundu honetan orduan, ez dakit esaten garapena nolakoa izan den edo, baina, nik uste oberantz doala dena, eta gero eta neska gehiago daudela, eta gogo askorekin. Pakizu lehen hau esaten zala, ez? Baldintza okerrenetan beti sartzen zituztela emakumezkoak, eta
Gaur egun ere Hori ere gertatzen da. Gertatzen da, baina egia da. Berak jakingo do, berak sufritzen du. Gertatzen da, baina egia da purka hori atzean gelditzen ari dela, ez? Bai, ez dakit. Nik oraindik ikuste dut pila hori, neskei beti olatu txarrenak edo marea puntu txarrenak lagatzea. Baina, bai, nik uste neskek ere, hori, erakusten ari gala neskok hori maila altua, eta orduan igual ja ez dira ausartzen hainbeste egitera hori. Lasai, mikrofona hauetatik eukingo dugu, zera, WS-an ibiltzen den baton bat, eta galdetuko diogu, aber zergatik gertatzen den hori, edo zergatik hartzen diren horrelako erabakiak. Imaginatzen dut ere horrelako erabakietan, ez dakit, txapelketaren garapena izango dutela kontuan. Azkenean, ez dakit zenbat emakume ibiltzen diren, zera, seteko proba batean, baina badira gizonezkoak baina asko zer gutxiagoak. Bai, gutxiago. Orduan, imaginatzen dut horretan, ez dakit. Ere, baina, bueno. Galdetuko diogu baton bati. Saioa, zure helburuak zeintzuk dira urte honetarako helburuak finkatu dituzu? Edo, bueno, martxan zoaz, egunean segun? Ikusten joango gara ez, baina momentuz, hori, batez helburu nagusia, Europako junior zirkuitoa egitea da, alik eta beren. Lehenengo proba maiatzaren 20an edo hasiko da Marokon, hori Casablancan. Eta horre maitza hon bat lortzea da helburua orain bertan horretarako gaude entrenatzen. Bazara helburuak paper zuri baten apuntatzen dituen horietakoa, eta gero begiratzen du? Ez, nire buruan dena. Oso ondo, saioa apurka bukadatuz joan beharko gara, eta galdetu nahiko nizukea zeuretzako, bada nahiko galdera filosofikoa, baina surfa zer da zeuretzako? Saioa Ortegarentzat surfak ze motatako balioa dauka? Ezagun nuke bizitzak, bizitza aldatu jala, surfean hasi nintzenetik txapelketetan, eta, ez daukat, hori, lehen esan duguna nire adineko nesken edo mutilen bizitza, nahiko ezberdina daukat, oraintxe bertan, eta hori, zeharo aldatu dit bizitza, baina, azkenean surfa asko disfrutatzen dut, eta nire eguneroko bizitzan bestelako gauzetatik deskonektatzeko oso erabilgarria egite zait. Baina egia da gero ere surfetik deskonektatzea ezinbesteko hau dela, horretaz ere konturatu naiz, eta adibidez ikastola horretarako oso erabilgarria egite zait. Ikastea, deskonektatzeko? Bai, ikastolara joatea eta lagunekin egotea eta hori pixkat, deskonektatzeko. Surfaz behar dozu deskonexioa apurruet, ez? Bai, aurreko udan nik uste pixkat erreta bokatu nola hainbeste txapelketa, hainbeste surf, eta... Eta hobe gizarte irakurtzen egotia, matematikak egiten... Ez da, disfrutatzu gala ikasten, baina zan nahi dut. Beste gauza batzuk egiten. Joaten naiz ikastolara, lagunekin egoten naiz ez dakiz zer, eta gero itzultzen naiz entrenatzera, eta berriro gogo gehiagorekin. Ez dut imaginatzen oraintxe bertan, etorkizun baten ez dakit, baina oraintxe bertan ez dut imaginatzen ni ikasketak usten, eta dena usten 100% surfean aritzeko. Ikasketak ez dituzu utziko? Momentuz ez. Aurrerago, ikusiko dugu ez, baina momentuz ez. Lasaitasunez egingo dozuz, ez? Eta... Surfaz aparte ikusten duzu beste bizimoduren bat? Bai, ez dakit. Ze gustatuko litzaizuke ikastia? Oraindik ez dakit oso ondo. Fisioterapia dori zaintza dolako zerbait. Baina, surfak bizitza gustatuko litzateke. Baina, ezin bada edo azkenean ez badira gauzak espero zen bezala ateratzen. Edo, edo zer gauza, ez? Ez da ezer gertatzen, ez? Surfeatzen jarraituko dut, seguro. Baina, behar bada beste mo baten libre. Eta honekin erlazionatuta, Ander aurreratu egin da apur bat, baina 5 urte barru, non ikusten dozu zure burua? Nola surfe egiten, ez? Bai, surfe egiten seguro. Unibertsitatean, agian? Ez dakit. Txapelketen munduan, nik ez, espero dut. Txikiei, gustatuko litzateke. Gerra ematen txikiei. Bai, gustatuko litzateke hori. Surfean jarraitzea, eta ikasten, behar bada bai, baina hori, surfarekin gustartzen edo. Saio Ortega, eskerrik asko Leidei podcastan egoteagatik, oso ondo pasa izan dugu,
eta hurrengora arte. Ikusiko eskerrik asko. zaitugu seguro, podiumean, seguro. Urte honetako Zirkuitoa txapelketetan. Eingo duzu zirkuitoa, ez? Bai, alba dut, bai. Ba, ikusiko zaituguan podiuman, seguro. Eta zuraita be bai, eman goraintziak. Bai, Eskerrik asko. Eskerrik asko.